esan irri lagunak oendela irurte sortu zala. Euskal Herrian, euskaraz, alaitasunez, bizipoza zabaltzeko asmoarekin eta balorez bereinak. Osasuna, natura, zientzia, kultura eta elkartasuna. Bizkara emanez elkarri, denok elbarri. Beraz, elkarrekin eskutik heldu eta imero dugu aurrera, elkarren gandik ikasiz, jasoz, partekatuz eta bizipozaz biziz. Momentu honetan 60 aurrek parte hartzen dute programa honetan. Eta gure helburua azkenean da talde horiek zabaltzea Gipuzkoan barrena, bai eskualde desberdinetan. Eta horretarako da jaialdi hau pixka bat, dirua lortzeko eta talde horiek Gipuzkoan barrena zabaltzeko. Ezin dutenek ere jarri egula 0 lerroa, eta beraien ekarpena egiteko, alduenak eta nahi duenak, eta ekarpen txiki hori, eta eguneko unean erabiliko dugula aurren eskola kirola hori bultzatzeko. Eta unir bertxala delako, aurra hauek ere eskubia daukate aukera izan da dute kirola egiteko. Urritasunak ez du zergatik unibertsaltasun hori moztu behar. Eta Realaren fundazioa horre gongo da, inoen lagunak ekarterekin ere, lanean ari dira, bai, hemen parte hartzen, eta baita, sinatuko dugun hitzarmenaren bidez ere beste laguntzen bidez. Gure piketak egon dira, baterian egon da Igorte Etxea, pianista bezala Satxa Soriazu, eta grafista bezala Tesea San Sebastian. Haiekin batera, ni egon nahi zera haiekin, bertan izan ditugu gure protagonistaren aurrak, nola ez, bereikin familiekin, Donostiako suhiltzaileak, Beñat etorriko zegu, Beñat anaiarekin, Gazten umen dia nahiak etorriko dira. Izan ditugu eta ere salto bera bera taldekoak, izango ditugu Ibaika eta Donostiarra Ramon elkartekoak, Zindi banda batuko da taldea. Ja egunekoak ere izango ditugu, Goetaneko antzuleak etorriko zizkigu, Errealekoak izan ditugu. Zein territoria, komikoak edo publikoak? Zain dugu grabiak etorriko. Bi laguntzaile primerako izango ditut, bai Mariko Zotz eta bai Torrotz. Orban, ondo pasatzeko, kantatzeko, dantzatzeko, barre egiteko. Eta barrak ez zua, beste partez. Gazte gera gazte eta mugitu mugitu. Kirola gorputzera ondo egokitu. Otsailean 9an gurekin gelditu. Zure elkartasuna nahi dugu sentitu. Kirolak irribarre danak behar ditu. Kirolak irribarre danak behar ditu. Opa, Beñat! Apa lagunok, bueno, hemen gaude Gipuzkoako Kirolegokituko Federazioko lagunak, aurrak eta bertan lan egiten daunak. Eta otsailaren 9an animatu behar dezute Kirolaren irria denontzat dantza eta kantu ikuskizunera etortzera. Kirola denentza delako eta dena daukagulako eskubidea kirola egiteko. Hemen itxoite zaitugu, eh? Ni marimatoz naiz, eta hau lagun txakurra! lagun txakurra da, eta kirolaria da, duk ere bai. Kirola egiten dugu lagunok, ikusi! Gaitza ustailagun behatzea hemen egongo gara Bitoia Eugenia Antzokia agatxaldeko zeietan ez utzik egin eguno benagetan. Animatu jende guztia otsailaren 9an Bitoia Eugeniaren Antzokian egingo den festara parte hartzeko. Ze oso giro polita dugu da, eta aldi berean elkartasuna ere egingo dugu lako. Eta Reala bertan egingo da noski, eta bertan egingo da noski. Nola ez, fundazioaren bidez. Animo, denak otsailaren 9an Bitoria Eugeniara. Kaixo, otsailaren 9an zure zen egongo gara, animo parte hartu, eta zuhiltza jokere bai jata dantza eta abestu dana egingo dugu emane bai. Zinbibanda batukadako kideak ere bertan egongo gara. Zarrote! Gaito, bollito. Zartu, zartu. Kaizo! Otsailaren 9an. Bizi poso. Lagun ere, Bitoria Eugenian. Eta zu! Guazen parada! Guazen parada!
Kaixo, aulkiarekin egan egiten dugu. Bihotza, tximeleta dugulako. Esan bezala, otsailaren 9an arratsaldeko 6etan Victoria Eugenian kirolaren irria denorantzat lelopean zuek hemen ikusten nahi zaituztegu. Hoize, zatazte laguno! Opa zue, txorizo plaplona! Kirolaren irabazi!